Usta aldetik en 2008 usta izan da, ba, kantidadez eta kalidadez zoragarria, oso biribila, laban zehar izan gendun, mildiun, prote txiki bat, usta ailean. Baina ez zan preokupanki izan, porque zeitun, mostu gendun, eta izan deu oso maz, uste, handeia. Kantidakak, kilometro zeroan zerbitzu publiko ona duguna, laguntza eta jakintza eskaintzen ari zaizkigunak, profesional honez osatutako osasun sistema bat daukaguna, estaila jaso genuen eta ondoren zuei Jakolin elkarteak ere jaso zuen laguntza hori. Eta garbi daukadara da, gure osasun sistema publikoa zaindu, osatu eta babestu inberdeula ezinbestean. Pandemiak ere kolpatu dula sektoria, baina konfiantza osoa daukadara irtengo gara, irtengo zeatela, irtengo gara, honetatik ere. Konfiantza ere garai berrietara egokitzen jakingo zuela, jakingo dugula, bizioa izango duzutela etorkizun nahi behia. Animatu baita ere gizartea. Ni uste gizarteak kariño falta beharra daukala, gizarteak ilusioa eta bizipoz falta daukala. Da, Txakolina behar bada ez da gaitzari aurre egiteko txertua izango, baina bai bizipoza emateko, eta nik uste dut txertua beharrezkoa da bezala, Txakolina ere beharrezkoa degula bizipoz hori emateko, eta horrekin batean bukatu esanez kontsumitzaileak kontziente izan behar dula beretzako bizipoza da bezala Txakolina kontsumitzeak sektorea zain bezki pasatzen nahi da sektorea nahi laguntzeko moduan badako egin. Guztiok dakigu oso zaila puntzaigu, komplikatua izan da, baina hala ere lortu dezute uztarekin aurrera egitea eta Txakolin berri bat hemen izatea gau. Badakigu guztiok ba, merkatu batzuk itxi egin direla, ba, ostalaritzaren gaia ere komplikazio bat izan dela zuentzako, baina hala ere hemen zaudete hasieratik langintzan hasi ginen eta esan behar dezuet gainera jatorri izendapen honetatik etorri zitzaidala eskaera berezia, esan ez, ba, agian iristen zanean sasoiko langile horiek nola tratatu, nola kontrolatu, gauzak nola eramango ditugu ondo, eta bueno, hortikan etorri izan baita ere, ba, osasun sailari esatea, egin dezagun lan hau aldez aurretik prepara gaitezen. Rekoa delata, zeu kartu harko duzu saria. Zepatu dituzu, zazpiron PCR-tik ora egin zirela, baina ez bakarrik PCR-reak. Lana beste modu batera antolatzea beharra zegoen. Entzun eta entzun egongo zarete zena esaten dudan, beste modu batez ikasi behar dugula bizitzen egunotan. Hori da, guztion artean lortu genuela. Azkenean, ekarlana, auzolana. Kopa genekien oso importantea zela matzik eta badakigu baita sektoreak bizi dituen zailtasunak eta oraindik ere bizitzekoa dituguna garen hauetan. Lehen sektoreari horretan ere ba, gure laguntzarik gertuena eman nahi dugu. Osakidetzatik, osasun sailetik eskari bat eskaren egin behar dizugu. Lagundu gaitzazue, jarraitu laguntzen, pandemia honi oso egin diezaiogun. Hau, Osakidetzako profesional guztiei ematen diezuen esker ona baino ez da. Eta beraz, nik haien izenean zuen ere, gure eskerrik geronak. Biotzez! Aldaketa bat jarri ezkero, zara
Lasai, azalean gabiltza, beti bezala, xakonera!